Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Arren eskatzen dizugu, miserikordiazko jauna, Paskoa honetan jaso ditugun doaiak gure bizitzan eman dezatela fruitu ugaria. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan Troa den ontzi hartu, eta Samotraziara joan ginen zuzenean. Biharamonean Neapolisera heldu ginen, eta handik Filipora. Filipo Mazedonia eskualdeko hiri nagusietako bat da, erromatar kolonia. Hiri honetan egun batzuk eman genituen. Larun batean hiritik kanpora irten eta ibai ondora joan ginen. Han judutarren otoizleku bat zegoela uste genuen eta. Bertan eseri eta elkartuta zeuden emakumeei hitz egiten hasi ginen. Bazen entzuleen artean Lidia izeneko emakume bat, izatez Tiatirakoa eta purpura saltzailea. Lidiak Israelen jainkoa adoratzen zuen. Jaunak bihotza ireki zion, Pauloren hitzak gogoz onartu zitzan, eta bera eta bere etxekoak bataiatu ziren eta erregu hau egin zigun. Jaunagan benetan siniste dudara uste baduzue, hartu ostatu arren nire etxean, eta eskaintza onartzera behartu ginduen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan, atsedenezko urbizitara hark naramatan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei, nik laguntzailea, aitarengan jatorria duen egiaren espiritua bialduko dizuet aitarengandik. Harek etortzean aitormen egingo du nere alde, eta zuek ere egingo duzu aitormen hasieratik nerekin zaudete eta. Zuen sinismenak utsegin ez dezan esan dizuet hau, izan ere, judu elkartetik bota egingo zaituzte. Are gehiago, badator ordua, zuek hilko zaituenak jainkoari kultua ematen diola uste izango duena. Eta horrela jokatuko dute, ez aita, ez ni ezagutu ez gaituelako. Aurrez esaten dizuet, hori gertatzean, esan nizuela gogoan izan dezazuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek bere jarraitzaileak lortzeko askotan ematen du mundu hontako mentalidadearen justo kontrakoa erabiltzen duela. Mundu hontako, esan genezake, buruzagiek edo pertsonai itzala handikoak, jarraitzaileak eduki nahi dituztenak
jarraitzaile hoiei normalean promesak egiten dizkiete, eta gauza ederrak eskaintzen. Mundu hontan halako arrakasta, halako ongizatea, halako gauza positiboak, garaipenak, edo pakea, edo mundu hontako, betire mundu hontako promesak egiten dituzte. Modu hortan, haien jarraitzaile izatea erakargarriago izan dadin, eta bere gertukoak halako toki importanteetan jartzen saiatzen dira. Jesusek holakorik ez zien esaten bere ikasleei, hau da, ikasle gehiago lortzeko ez zizkien holako promesarik egiten. Ez zien esan Jesusek, etorri nirekin eta aberatsak egingo zaituztet, edo boteretsuak izango zerate, edo mundu hontan arrakasta izango dezue. Holakorik ez zuen esan Jesusek. Egia da, bai zoriontasuna, bai pakea, bai adiskideak holako promesa batzuk egin zituela, baino aldi berean Jesusek bere jarraitzaile izatea gurutzea bizkar gainean hartzearekin konparatzen du. Hala esaten du, neri jarraitu nahi badidazue, utzi dena, hartu zuen gurutzea eta etorri nere atzetik. Hau da, Jesusek halako gurutze bat, halako gauzail bat bezala aipatzen du. Behin baino gehiagotan, gaurko evangelioan entzun dugun bezala, persekuzioak izango dituztela esaten die bere ikasleei. Ez di esaten arrakasta handiak izango dituzue, ez persekuzioak. Ni pertsegitu naute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Gaurko evangelioan pentsa, nola esan dien, aiatuko da eguna, zuek hilko zaituenak jainkoari kultua ematen diola uste izango duena. Hitz gogorrak dira. Modu hontan ere beren martirioa profetizatzen nahi da. Gero apostolua denak martiri hil baitziren, Joan izan ezik. Eta Jesusek askotan aipatzen ditu zailtasun hauek. Ez di esaten aberats izango direnik, baizik eta berak ejemplu ematen die oso modu pobrean bizituz. Horregatik Jesusek alde batetik nahi zituen benetako jarraitzaileak. Eta nahi ditu, ez beste interes batengatik jarraitzen ziotenak, baizik eta bihotzetik, beren ahuleziekin, beren zailtasunekin, ikusten ditugu apostoluak ez dira agertzen evangeliotan halako heroiak bezala. Haien akatsak, haien pekatuak, haien akasartzeak agertzen zaizkigu, haien buru gogorkeria agertzen zaizkigu, horiek denak evangelioan. Jesusek ez zuen holakorik eskatzen, baina bai bihotzetik jarraitzea. Ez beste interesengatik bere jarraitzaile izatea. Eta bestaldetik ere Jesusek nahi zuen bere jarraitzaileok uler genezala zer den benetan importanteena. Ez mundu hontako arrakastak, ez mundu hontako garaipenak, baizik eta gauzarik sakonenak, askozaz ere importanteagoak dira. Horregatik, bai, Jesusek lehen esan dedan bezala, aipatzen du bakea. Jesusek aipatzen du zoriontasuna. Eta Jesusek aipatzen ditu adiskideak. Badago pasarte bat, Jesusek hala esaten duena. Emango dizuet, ehuneko halako emango dizkizuet persekuzioetan, etxeetan eta adiskideetan. Hau da, Jesusek esaten digu, benetako adiskideak gehiago, bere jarraitzaile izanez, arkitu beharko genituzkela. Eta gu ere saiatu beharko ginekela benetako adiskide izaten. Horregatik, alde batetik mundu hontan gauzarik printzipalenak. Ez boterea, ez dirua, ez askotan mundu honek bilatzen duena, baizik eta zoriontasuna, barne pakea, adiskideak askozaz ere altxor preziatuagoak direla. Eta bestetik betiereko bizitza aipatu nahi digu Jesusek. Berak eman nahi digun altxorrik nagusiena bezala. Eta bere jarraitzaileek hori ulertu zuten. Bere hitzak betiereko biziaren hitz zirela. Ez bakarrik mundu hontarako baita ere, baizik eta baita ere beste mundurako. Eta horregatik Espiritu Santua aipatzen die. Berak sendotu, berak indartu, egin baitzituen apostoluak
eta hala egin nahi du ere gurekin. Egin ditzagun orain gure eskariak, eta gure eskarietan gogoan izango ditugu munduko hainbeste leku oso bereziki pobreenak, gehien sufritzen ari direnak, eta baita ere gaitzek ez dute halako diferentzirik egiten, eta leku aberatsetan ere badago jende asko sufritzen ari dena, eta guztien alde eskatuko diogu Jaungoikoari. Jaungoikoak indarra, osasuna, bakea eta adiskideak eman dezaizkigu guztioi. Hartu aita zerukoa, Jainko jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna, zure elizaren eskaintza hauek, eta zure semearen piztuerak horren beste poza eman digun bezala, iguzu zure betiereko zoriontasunean parte izan dezagula, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko guztidun betiereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kabiz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degua itortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako.
Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala, gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu, maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jaunazuk, esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Begira jauna, ontasunez zure herriari, eta berritu nahi izan duzun ezkero, emaiozu baita ere, beti ereko piztuera aintzaksua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Regina Celi, letare, alleluia. Quiacuen meru isti portare, alleluia.
resurrexit, sic dixit, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia.